izan da batez ere bere ama ordearetzat, bizitza osoan zain duelako Rebeka, eta ez izan bere alaba, azkenean, amore, nire borondatearen kontraena bat, dekasek egin da onartu du nire eta dene maztean, azkante hori konbidatu txartzen gara gertza. Amari ditu kontatzeko. Ama, gogotik saietan ez dago lehantara ez egizteko, baina ez dago konponbiderik. Maria Rixarra konbidatzen txartela amartuko da. Maria Rixarra zautzen badatik ez dut alatu nahi, ama, favor, ez dut lartaskatu lehiago gauza. Nola usartzen zara proposamen hori dikera. Zena ikusun nire izena nora izena agertzea paperia bakarka jarri demako bai ondo naturalen izela eta nire izenaren gainean entzulea ikaren eta Maria Rixarra eragutak izkutututu ama, labona zen izkatu zindak gainera, zer gatik izanbrako ginen azken txikmazen bazura, bazen azken txikmoa hori xena iztera. Gauza daia zaraktaskaz, kosoten dizun esatik zugarrak egin da daudela, nire zakatetuko barrila eskuzuan antolatu duzuena, baina noski, bertxara bakarrik da gainera, horretik ez dukulak zentzordela eta daukazun alako presa eskuntzeko, ama, lagunaz da daukaba, oi! Zubaten zutare gina bere batera da nimai masko, zarrak txitxoa, Eskerrak. Rebeka alboan eukean, latxak ez du zer entzun baina batek egin izak diozulea marmazarrez, ez du lafideak txartelean Maria Rixarra zentzua eta gozara, ez nek zautazara izak diot esfortza zezerrez, ez zorretara izan ez barra, zindak ez du gubira bitxarten managertu nahi Maria Rixarren aurroan, ez zubira Maria Berriro, eta segin dut dira parten dira okan xemea bakarra eskontzen zaitu eta poloski bat batera utzi berkiola. Dani, zergatik ez diozu gozatera esaten zure ama ordeari. Ez dago bazen ikusi dut nire ama ordeari bizena agertzen egin baina ezbera gaixoa eta maiteko da. Jakiko galuzala apartamen berriz ere ala eskatu biak berrizenik eskartzeko txartela. Dendo Mari Berriro! Mari Berriro. Ama, Ibor! Baina, bezin kaotikoa gara mazudaren, batean muguratu zaizu ez komun nahi duzula da, baina ondorio zaratxat eta gau hor bate eman beharko zura itarekin, amazaz biurretara batzak izan hori ikuskabe. Ta ez daukatik nungo asomonik bideko kospetan ere bitxerinak erakusteko. Txina hor, Maria Rixarra horrean duela, badakizu golfan egitzen dela, begire, Ibor! Maria Rixarra golfan egitu ez da ni, baina gobida batxartakia, mundu guztia jaso eta aztertuko doin txarteko eta bakarra eta erdu nahi. Maria Rixarra behar, ma! Zergatik zara izureko, berria ez naiz nireako, Ibor! Etzara soatxuko orain diren eskamia bezala, arrizko bihotza mingatak, hori ondapeneko gaingo arrizko bihotza. Hori esantrikako izidan ermindarak. Eta dena ezazko bilbila mamigarako altan emateko eskatu didanean. Buro galdu dira bat, eta orduan osperaz baliatu da, esateko familia honetan, berritu arrizko bihotza, baina nola soatxuko. Horpatu markatu Zergatik ustendi ez zure emakume guztiei zure bizitza gobernatzen.